Hemendik aurrera hilero elkartuko garela, hemen gobernuaren egoitzaren aurrean mobilizazio irankorra edo eginen dugula. Eta alde batetik garraldi hauek aprobetxatuko ditugu, egiten dugun lanare azelerazteko, islatzen. 40 urte daramatzagu, zerbitzu publikoa egiten, Nafarroa osoan, herritar helduen eskubidea bermatzen. Eta gaur hain zuzen ere, ideia hori azpimarratu nahi dugu, izan ere, auzoak eta herriak hartuta, 70 bat lekutan ari gara ikasen aekako irakasleok euskara eskolak ematen, pixkat horre katea eginez, hori herri horiek erakutsi nahi ditugu, hor dauden 70 leku horiek, azken batean administrazioak egiten ez duen lana, administrazioak ez daukainolako euskaltegirik edo irakaslerik herri horietan, eta geuk azken 40 urtetan horretan gabiltza, ez? Eta beste aldetik nola ez, aprobetxatuko ditugu agerraldi hauek, aipatzeko, nesta rekontuetan, bai 2013an, bai 2014an, euskaltegietako partida bana agertu, 2012ko urritik Euskara Bideak ez digula inolako zentimorik banatu. Ez digu inolako iragarpenik edo bermerik eman ere 2014aren gainean. Hori pixkat islatuta dago pankartetan, 2013an 0 eta 2014an galdera ikurra, baina inolako bermerik gabe. Gure lana beti izan da euskara irakastea, euskaldunak ateratzea nolabait, baina euskalduna deitzen dugu euskara ikasi eta euskara erabiltzen duen hori, euskaraz bizi dena. Eta orduan, lehenengo konzentrazioan edo elkarretaratzean hemen abenduan egin genuenean, nik uste dut hori azaldu nahi izan genuela, euskara da gure hizkuntza, euskara da gure lantresna eta euskara da Nafarroko hizkuntza. Alde horretatik, pentsatzen dugu Nafarroko gobernuari dagokiola, instituzio publikoei dagokiela, ziurtatzea eta garantizatzea legeak esaten duena, hau da, nafartar guztiek dutela euskara ikasteko eskubidea. Baina hori bermatu behar du. Guari gara lan hori egiten, baina zortzaigun hori ez digu ordaintzen gobernuak. Eta gure ustez, zorra du gobernuak euskaltegiekin, euskaltegiak Eliosek lehen aipatu duen bezala, 40 urtetik gora daramagulako lan hori egiten, eta gainera gaur bereziki esan nahi dugu Nafarro guztian ari gara lan hori egiten, eta gobernuak neurri txiki batzu jarri baditu ere, euskaltegi batzuk ireki baditu ere, ireki du Iruñan. Ez du Nafarro guztian ireki eta guari gara hori bermatzen, eta gainera aspalditik. Nafarroko gobernuak gobernua izan baino lehen, diputazio zen garaian nolabait onartzen zuen eta aurre ikusten zuen gure lan hori bere lana zela eta nahita nahi ez nolabait diruz lagundu beharra zuela. Beraz, berak ere aitortzen du egin behar hori duela, neurri batean. Eta gertatu zaigu, iritsi garela 2012. Urtera eta 2012. Urtean urritik hasita ez digutela deus ordaindu. Beraz, naiz eta aurrekontuetan jartzen duten parlamentuak, gainera hala eskatuta behin baino gehiagotan, jartzen dute diru partida bat eskasa, oso eskasa, baina 2012tik ez digute hori ere ordaindu. Beraz, partidan bazegoen, baina ez digute ordaindu. Eta guk nolabait esaten dugu zor digutena, naiz eta modu aski simbolikoan aurrekoetan bezala baldin bada ere, hori zor digutela eta hori ordaindu behar digutela. Eta behingoz, hasi behar dutela moldatzen eta benetan kostoa edo irakaskuntza honek eskatzen duen kosto hori ordaindu beharko liguketela. Hau da, gobernuak onartu behar duela gu lan publiko bat, zerbitzu publiko bat egiten ari garela eta ordaina eman behar dugu.